Getxo fotonukiko dugun, ez dakite, zeu asko pertsonairik interesgarriena, Neil Harbison artista eta Cyborgaren presidentzia izango da. Berak getxora etorriko da eta jakina tolk edo itzaldi bat emango du bere esperientzia da bere egunerokotasuna azaltzeko, zelan bizi den, zer sentitzen duen, nondik mugitzen den, zelako lanak ere sortzen dituen. Eta gero bestetik ere, gure zabaltze ekitaldian kontzertu berezi bat emango du. Berak deitzen dio konzierto de caras. Berak egiten duena da, bere antenarekin jendearen gana hurbildu eta begien kolorea, espainena, bekainena, eta hori guztia berak prozesatu egiten du, bere buruarekin eta bere ordenadorekin konektatzen du, eta soinu banda bat egiten du zuzenean. Eta hori kontzertu hori eskaineko du Getxo fotoren zabaltze ekitaldean. Esan dudan oso gauza esperimentala da, oso pista gutxi eman dizkigu, baina oso tentagarria aldi berean.